zaratzen dugu. Horregatik, urtarrilaren 14an Bilbora joango gara. Zaratzen dut! Zaratzen dut, presoen egoera, eta urtarrilaren 14an egon gogara asko. Urtarrilaren 14an neube Bilbon izango naz, eta itxaroten dut, espero ber allí encontrarme con las mujeres del colectivo A Casa de Buenos Aires, porque ellas, como nosotras, danok etxien murero guzelako. Untzillatik, bur zaratzen du! Gu ere, ane gongo gara! Larriki gaixori dauzen presuk espetxi jarraitzen dabelako, dispertzioak jarraitzen dauelako, amatasun eta aitatasun eskubideak ez dituztelako errespetatzen, isolamendua salatzen dugulako, urtarrilak 14an Bilbon ikusiko gara. Salatzen dugu! Euskal presoak Euskal Herrian etxean nahi ditugulako, guk ere salatzen dugu. Urtarrilaren 14an Bilbon ikusiko gara. Euskal presoen dispertzioa salatzen dugu. Eta urtarrilaren 14an Bilbon egongo gara. Hemen dago gure eskuek. Hemen dago gure hatzak. Hemen gaudu. Urtarrilak 14an Bilbon egongo gara. Gube urtarrilaren 14an Bilbon egongo gara. Gure lagunak bizitatzeko milaka kilometro egin behar ditugunean 40 minututarako. Nik salatzen dut. Eta bertan egongo naiz. Giza eskubide alde urtarrilaren 14an geure Bilbora. Nik ere salatzen dut. Nik ere bai. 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 Neupe bai. Neupe bai. Neupe bai. Neupe bai. Neupe bai. Guk ere salatzen dugu. Besarkada bat emoteko 2000 kilometro egin behar izatea salatzen dugu. Horregatik, urtarrilaren 14an Bilbon izango gara. Euskal preso politikoen giza eskubideen urraketa salatzen dugu! Gure salatzen dugu! Urtarrilaren 14an dago Bilbora! Derechos humanos para todas las personas. Quiero levantar el dedo para construir una sociedad mejor. Nik ere urtarrilak 14an Bilbon egongo naz. Dispertzio politikoa bidegabea eta zentzungabea da, oso. Presoen euren kalterako ez ezik, zenideen eta herritarren kalterako ere badelako. Horrexegatik, urtarrilaren 14an Bilbon izango naiz. Neuk ere salatzen dut. Giza eskubideak ez direlako errespetatzen. Nik salatzen dut. Urtarrilaren 14an, nik Bilbon izango naiz. Dispertsioarekin amaitu behar dugulako eta euskal preso eta refuxiatuak etxean nahi dugu zelako, gu ere Bilbon izango gara urtarrilaren 14an. Nik ere salatzen dut. Etxera ekarri dugu. Presoak etxera, danok Bilbora. Bidai amaigabeak salatzen ditut, dispertsioarekin amaitzeko Bilbora noa. Maite zaituztegulako, urtarrilak 14an, danok Bilbora. Porque queremos y necesitamos, el 14 de enero voy a ir a Bilbao. Gutun intervenituak, bizita mugatuak, egoera jasan ezina delako, danok Bilbora. Euskal preso eta beraien senideak pairatzen duten dispertsio politika ankerrau salatzen dut. Beraz, eta giza eskubideen urraketaren aurka nagoenez, ni ere urtarrilaren 14an Bilbon egongo naiz.